Biziren ekintza goizuntan Mugerraen ez dute begionez ikusten hautetsiek ezegune bat artifizializatzeko baimena eman izana. Azterketak hizkuntz gutituetan idazteko eskubidea aldarrikatu dute Parisen, horien artean Seaskaren kideak izan dira. Eta preseski aurten korrikak azterketak euskaraz taldea omenduko du Landergarrok. Borroka hori Oihaletxea dokumentalean aipatzen du gaur gauean Euskal Telebistak eskainiko du. Irudikatzen dut Euskararen egoera gaur egun pixkat Oihaletxe bat bezala. Ikusle lagunak arratsaldeon Ziburutik, hemen asteburuan, Euskarazko antzerkiaz gozatzen alko dugu, Iduzkilore konpainiaren iesi antzeslanarekin. Ongi etorri deneri. Zer ez duzu konprenitu? Hemen laneko zaudela. Puta deitzen, no? Ez zaitut, puta deitut. Mugerreko herriko etxea goizuntan, hautetsiek ezegune bat artifizializatzeko baimena eman izana kritikatzen du bizi mugimenduak, merkatalgune bat handitzeko 12 hektara lujarekin estaliko dituzte. Bizik dio Mugerreko auzapezak ez dituela kontuan hartzen uholde arriskuak edo babestuak diren abereak. Legeari buruz puskat muganda, zenta dosieraren arabera sustut klimatiko arazoak aipatzen ditu, eta petisoa bada ere kadaren webgunean eskugarria dena, berez ere deia egiten dugu, herritar bakoitzari egiten dugu izenpetzea hori. Mugerreko auzapeza ezen herriko etxean hortzegun goizuntan gutuna idatzi diote, 3 hilabete dituerako iritzia aldatu eta gibelerat egiteko. Segurtasun sareak ahultzen ditu. Hizkuntza gutxituen aldeko mobilizazioa iraganda astezkenean Parisen. Iparraldeko, Okzitaniako, Kortxikako, Bretainiako zein Alsaziako ikasleak hezkuntza ministerioaren antzinean mobilizatu dira hizkuntza gutxituan ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Bildu ditugu Frantzia osoko gazteak, liseotarrak bereziki, hizkuntza gutitutan ikasteuntenak eta denak etorri dira dituzten arazoak salatzerat. Hezkuntza ministerioaren aintzinean 55 bat ikasleek isirarazitako klase bat irudikatu dute. Ondotik, horietariko 6 tokiko hizkuntza eta kulturen ikerketa taldeko diputatuekin elkartzeko parada izan dute Frantziar legebiltzarrean. Guk aldarrikatzen dugu azterketak euskaraz pastu ahal izana eta beraz horiek dira gure aldarri nagusiak. Halaber, ikasleek besteak beste Frantziar estatuari eskatu diote tokiko hizkuntzentzat benetako estatusa berma dezala eskualdeko hizkuntzek bizirik iraun dezaten. Irundik Baionara ibiliko den korrikak azterketak euskaraz taldea omenduko du. Hain zuzen talde honek azken urteetan egindako borrokaren lekuko da Landergarro zinegile eta idazleak egindako Oihaletxea dokumentala. Dokumentala arratsuntan 11 eta erdiak inguru EITB baten ikusten ahalko da. Beharrezkoa den dokumental bat ote den galdekiterakoan egileak honakoa erantzuten du. Bai. Nik uste hegoaldean gertatzen dena iparraldeko kontuekiko dela badagoela alako iparraldea arazo bat eta bakarra da sensazioa, ez? Hegoaldeko jendea dakan pertzepzioa da iparraldean gauzak oso zaila diala, iparraldea arazo administratibo eta politiko handi bat dela, eta ideia nagusi hori eta gero jendeak ahaztu egiten du, ahaztu egiten ditu ñabardurak. Horan, hegoaldean jendea badaki azterketetan arazoa dagoela iparraldeko ikastoetan, behar bada bai, ze arazo den, zer gertatzen ari den hor, ez daki jendeak. Jendeak badaki iparraldeko euskal ikasleek selektibidadea frantsesez egin barutela. Nik uste ez. Oihaletxea dokumentala azterketak euskeraz pasatzeko defentsan ari diren protagonisten islapena da. Ni olakotan oso historiaren zeharbitzuko jartzen naiz eta oso garbi neukan hasieratik kontuatzala ahalik eta modu garbienean eta txukunenean kontatza zer gertatzen den eta batez ere zeintzu diren protagonistak, ez? Ze batzutan esaten dagoenean ikasle, irakasle, guraso, ez? Gelitzen da abstrakzio batean, aurpegi gabeko abstrakzio batean,
Eta interesantea da hori, ez, aurpegia jartzea, ezagutzea eta entzutea beraien ahotsetik nortzuk diren eta zerretatzen den beraiekin, ez. Txiki-txikitatik engaiatuak diren ikasle, irakasle eta gurasoak eskubide linguistikoen aldeko borroka honen parte direlako. Gogoetatzeaz gain, ekintzetara ere pasatzen gara ikasleok. Badakigu, gure kopiak ez dituztela zuzenduko. Ekimen honekin, etorkizunean azterketak euskaraz pasatzeko bidea irekitzen lagundu nahi dugu. Hegoaldeko eta iparraldeko ikasleek hain dauzkate bizipen ezberdinak, ze iparraldeko ikasleek ikasten dute militantzia zer den, militantzia dela jakin gabe, militantziaren kalifikatiboa definitzen ikasi aurretik badakite zer den militantzia, ez? Oso txikitatik tokatzen zaila jutea manifestazioetara, Borderetik Baionara bizikleta zibilaldia iaz egin zuten ikasle dauzkate 14 urte. Eta sentitzen da hori, sentitzen da perfile berezia daukatela, eta esango nuke baita ere zehazkan perfil hori bilatzen dela, perfil konprometitua ez bakarrik euskararekiko, oro har, eta bastante komplexori gabe egiten dela, ez? Osea, modu neko esplizitoan. Dokumentalan agertzen dira personaje pare bat, esan ez hau neko modu garbian. Gu bilatzen dugu, perfil komprometitu bat, eta ikasle engaiatuak, eta bai, ez bakarrik, ikastolan dauden borrokak aurrera eramateko, baizik eta oro har, gero jendartean txertatzeko nahi genituzkelako persona kritikoak eta komprometituak. Esan bezala Oihaletxea dokumentala gaur atxan 11:30 aldera eskiniko dute ITB baten, eta datozen egunetan Euskal Herriko hainbat herritan ikusgai izango da. Iesi, una hemen iduzkilore konpainiaren 5. lana, emazte batzuen gora beherak, aldiuntan taulen gainean 3 lagun, Usai Amaino ongutiago. Covida hortik pasada ere, pixkat oztopo handi bat ezagri zuen hor jarraitzeko proiektu handietan taula, eta bakoitzak galdezkatu du bere burua, eta hala ere atera da etzekiten segituko zuenez nola eta hola, eta atera da hor loretu da zerbait, eta orduan bai, gomidatu naute berriz abenturan parte hartzera. Zentzuzkoa doika. Kasik urtea, Iesi antzerkia prestatzen zutela, Azkainen eta Larzabalen eskainieta, orain 9 hilabetez, herri ibiliko dira. Iesi deitzen da antzerki berri hau, jatorriz frantsesezko antzerki batetik abiatua da, Palmade eta Duturon frantsesi antzerki idazleak eta antzesleak idatzi dutena, Muriel Robin eta Lynn Renaud antzesleak jokatu dute, Parisen eta Frantzian gaindi. Hemen atik eskualerian, Maider beheran, eta Bernadette Luro iratzokiren jokoa preziatzen alko dugu berriz. Eta egia desafio bat dela, zenta bi protagonista eranen dugu, horren bat eta 5 minuta zola ari, jokoarekin biztan dena, baina testo luze bat dugu. Baina, berdemoran bizikin tesgarria, gure inan emanen dugu, zakit soberan nola aterako den lehena, baina ikusiko, joa intzina. Desafio handia, ardurak ez direlako bajeatzen, baizik eta 3 pertsonen gainean atxematen, beraz bai, ardura handia da guretzat, eta oso pozik, biziki kontent. Nigarrik egiten! Ez dut atxikartzen! Itukan iniz lehen egin aliz baroa! Pierre Palmaden testua Maizubeldiak itzuli du euskararat, dena den ez da itzulpen hutsa, eskualeriaren zat egokitu dute. Erio usainez beteriko. Zaharretxe batean nire txandaren beha egotea. Egia da, hor, antzerki amateuraren aktore girela, eta tradizio hori atxikitzea dugu helburu bat, gero jostatzea ere, gure artean, baina antzerkia eskuara transmititzeko eta biziki bektore interesgarria baita. Poza ekartzen dit eta ez dakit, txematen dut bizia koloreztatzen duela. Ekartzen duelako bizi bat eta plazera. Hori baizik.
guri baizik ez. Saiatu gira haien jokoan askatasun bat ere aurki dezaten egiazki taula gainean sortzaile izan diten. Eta hori egingarri da zen, eta behar da bada flema pixkat izaten alda batzutan, erraita, janen duten tekstoa eta inen dugu joan aldian bezala hola, baina batzutan askatzen dira, pixka kontrola lasatzen dute, eta hor biziki gauza edekak ateratzen dira, eta publikoari hainitzez gehiago iristen zaio, zen da hor bada bizi bat antzerki, bai, hor bizi da, eta haiek egiazki zeharkatuak dira, historio horrek zeharkatuak. Duzuna dinean, hobezen ukela etxuberdi egin? Ondoko egunetan emanaldi gehiago, otsailaren 10ean Ziburun, 16ean Hendaian, eta biharamunean 17ean Seguran, bertzaldi arte. Zizuzua naizen. Zer ez duzu konprenitu? Hemen, laneko zaudela? Puta deitzen, no? Ez zaitut, puta deitu.